Bai, hasteko Daukagun, prest? bai, nik txalo eman diot. Daukagun, ez dakit publiko ukitzote dugun Twitchean, igual baten ongo da. Gero Bueno, grabatuta geratzen dira eta ondo. hori da. Bagoaz? Sartu. Eta goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ostegunero bezalaxe bueltan ditugu, aipatu genuen aurreko saioetan, sustatuko lagunak, eta irrati bidez, entzungai, Twitch bidez, ikusgai, egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues martxa hartzekotan, hemendik aurrera ostegunetan errepikatzen dugun, Bai. eta bueno, lehenengo hartxo bat, Twitchen eta zeure erraten gauden bezala, beste sare baten ere hasi garela, aste honetan, Bueno. Mastodonen. Mhm. Mastodonez itzein izan dugu, beste Bai. batzuetan, Mhm. Twitterren alternatiba bat, Bai. eta euskarazko jarduna eta badauka, orain dela pare bat urte, eta batez ere, Elon Musk sartu danetik Twitterren gauzak eta bazterrak nahastera, Bai. eta, bueno, pues, beste giro bat, akaso jarduna bezain aktiboa, baina, bueno, hor ere badago, mastodon.eus, Mhm. izeneko sare bat dago, eta Vale. hortxe sortu dugu kontua, orduan, mastodonera doanak, sustatu bilatu, eta han ere aurkituko gaituela. Primeran, bueno, Bai. berri horrekin hasi dugu gaurkoan, albiste berri horrekin, zuenean ere partekatu duzue, publikatu Bai, duzue. irten da ja albistetxo hori, baina, bueno. Hori da. Bai. Eta, bueno, esan genuen, adimen artifiziala nagusi zela saio honetan, eta egunero, astero, orduro gauza berriak agertzen dira adimen artifizialari lotuta, eta gaurko saioan ere horrekin hasiko gara. Bai, lehenengo usten badiazu hausnarketa bat, lehenengoan, Bai. halako evento batean, Makusi izeneko plataforma bat atera du, beste baten itzengo du igual, horretaz, Bai. Makusi plataformaren aurkezpenean, elkartu beste kontaktu batzuekin, este lagun batzuekin, eta main artifiziala zari ginen, Mhm. eta komentarioa, bueno, zein bar dugu adimen artifizialarekin, ze dator, eta, bueno, nik, adimen artifizialak nik nire pronostikoa bota nuen, suntxituko gaitu. Mundua suntxituko du. Mhm. Orduan, galdera da, euskeraz ere, bai, kolaboratu behar dugu, mundua suntxitzen, euskaraz ere, ze bestela, munduaren suntxiketan, euskararik espadago, horren falta egongo da. Mhm. Eta bere Erreflexio. arriskuak ez dakit. Mortalak ote diren edo ez dela, baina aukera teknologikoak hor daude, eta uste dut, euskarak ezin duela hortik kanpo egon. Mhm. Ados. Eta behin, zea, profezia hau, munduaren suntxiketan eta euskararekin ere bai, Bai. kolaboratzeaz gain, guazen sartzera, utzi dazu, partekatzen, Mhm. sustatuko albistean ikusiko dugu, orain dela egun batzuetako, albistea, hortxe dago. Vale. Beste, olako antzekoak ere ikusi ditugu, irudi batetik abatar iztunak sortzeko aukera berriak. Eta Bueno. zer da, hau, hementxe daukagu adibidetxo bat, tresna Microsoft eta Google ari dira honetan ikerketan, eta gero badaude Mhm. ere enpresa batzuk ja hau saltzen dutenak. Vale. Eta zer da hor, argazki bat igotzen duzu, testu bat ematen diozu, Vale. eta iztun bat sortzen duzu. Pentsa. Orduan, kentzen naiz ni, kentzen zara zu, igotzen dugu argazki bat Luistxorena, edo igual beste norbaitena, ja, argazki bat igo daitekenez, norbait Bai. itxurosoagoa ere sar dezakegu, Mhm. sartzen dugu beste argazki bat segurako iztuna, eta elkarrizketak gidoi bat eman, eta berriketa ingo genuke. Irratirako audioz eta Twitcherako irudiz. Eta adi ikusteagatik Bai. argazki bera nola bihurtzen den Bideo. iztunen bideoa. Will prevent those cavities from getting worse and prevent new cavities. Just because you treat cavities, it doesn't mean they can't get cavities in any other tooth or around those other cavities. Why did the cavities happen in the first place?
Hortxe, hiru pertsona, hau Microsoftek sortu duena da, eta beste bat oso antzekoa, igual Google-ena, nire ustez, pixkat kalitatez txikiagoa iruditu zen, emango diot honi hemen 10 aurpegi jarri dituzte batera. Our model just takes a single input image of a person and generates a video of that person in that image talking. We can reenact people speaking in different languages and animate not only the face, but also the body and the hands. Esaten dute ez bakarrik ahotsa, eta, bueno, hemen ahotsa ez da artifiziala, norbaitek grabatu duen klip bat da, baina jarri ditu pertsona horiek. Eta, bueno, ez dira asko mugitzen. Gero esaten du modeloak keinuak ere hola eta inditzakeela, baina hain seguru. Eta, bueno, ikusi dugun lehenengo bideoan errea dagoa. Bai, iruditu zait Microsoften eredua pixkatu hobeto zegoela. Basa deitzen da, eta Googleen deitzen da Blogger Uberekin. Eta gero daukagu beste gauza hau, enpresa bat Sintesia izeneko, ez da euskaraz idatzia, horre, H-ak eta Y-rekoa daude tartean, baina Sintesia izeneko enpresak sortu duena, eta Twitchetik transmititzen ari gara, Andrazko morena bat, bandera espainolarekin, bueno, euskarari, bandera espainola jarri diotela, baina entzun dezagun zer duen. Gure bideoak sortzeko plataformak hainbat hizkuntzatan komunikatzeko aukera ematen dizu botoi bat sakatuta. Ez da oso natural, ez da? Orain, ulergarri atope. Bai, guztiz. Eta keinuen aldetik, eta, bueno, behintzat badauka, zer interakzio pixka bat. Eta 130 hizkuntzatan omen dabil, eta usten dizu 30 segunduko klip bat egiten. Eta nik euskara batuko testu bat pasatu genion, baina esan zigun, hizkuntza hau ez dugu ezagutzen. Orduan, ez dugu generatu bideo hau gure testuarekin, baizik eta euren adibidea da. Eta esaten dute euskaraz badagoela, baina saiatu garenean ez du aukera eman. Orduan, euskaraz egiten duela, sinetxi egin behar diogu, baina hor daukate webune bat, bideo mordo batekin, eta gizonezkoan ere sartu gaitezke, bask, original, eta... Gure bideoak sortzeko plataformak hainbat hizkuntzatan komunikatzeko aukera ematen dizu botoi bat sakatuta. Keinuak oso natural egiten ditu, iruditzen zait. Hori da, bai. Eta ahoskatzen duenean ere, irakurri behar baldin badituzu Espainiak ere, Bai. berdin egiten du. Azento euskaldun arraroa bada ere. Bai, hori bai. Klipa nire ustez oso lortua dago. Gainera enpresa honek agintzen duen gauza bat da, eta da emozioak ere zertzen dituela. Bueno, hau, mezu positibo bada, euskaraz hau sintesia egiten dugu, eta bueno, gizona irribarretxu bat agertzen zaigu, baina ustez ematen badiozu, triste bat irakurtzeko, tren batek izan du istripu ez dakin non, eta tal, ustez, arpegi tristea jarriko luke. Hori da, sinezarazien nahi diguna, baina ikusteagatik, berriro emango dio, fija gaitezen, Espainiak eta nola moitzen dituen euskararekin, eta gero beste hizkuntza batera pasatuko gara. Gure bideoak sortzeko plataformak hainbat hizkuntzatan komunikatzeko aukera ematen dizu botoi bat sakatuta. Bai. Argi eta garbi Espainiak horretarako egiten ditu, eta ikusteagatik beste hizkuntza batean, katalanez, adibidez. La nostra plataforma de creació de vídeos us permet comunicar-vos en molts idiomes amb només fer clic en un botó. Gurea original etiketarekin dago, eta katalana dago natural etiketarekin. Pixkan natural dago ematen du. Aditu izan gabe eren katalanaren kontuan. Baina bideoa, Spain sinkronizazioa dago, honetan, euskarazkoan bezala. Hortxe, aprobak egin nahi dituenak, hor dauka albiste hau, sustatuko portada, lehenengo 20 artean oraindik egongo da, aste honetako kontuetan. Pentsa, aurrerapenak, tresnak, reflexiorako baita ematen du Luistxo ez, tresna hauek gero nola erabiltzen diren. Bai, hori da, humanoak ordezkatzeko. Edo laguntza modura, edo...
nik uste hor Bueno, baita... leheno esan dizuana, edozein modutan euskara einingo dia. Eta orduan, Bai. euskara ez ere behar ditugu. Enpresa Hori. pribatu batek euskara sartu badu hor bere baliabideekin, ez gara kejatuko. Ze gainera, Hori da. nahiko ondo egiten du. Bai. Egiten duela katalanez e inglesez, baina pixka edo gerrago. Bueno, komentarista batzuk ete entzutea besteik ez da kirolak ematen dituztenean, ez esatariak baizik eta aldamenean ematen dituztenak. Bueno, baten badatorki burura, ez dut esango. Eta bueno, pues, makina batzuek hobeto igual. Ba, hori da, baina gero nik uste filosofiatzenko tartea izaten baldin badugu, igual beste saio baterako Luisio, ez? Baina hori. Bai, igual filosofo bat gonbidatu behar dugu. Behin ornitologo bat gonbidatu genuen, txoriez hitz egiteko, eta honetaz igual bai, filosofo bat. Bai. Horren momentu honetan ez zait inor etortzen burura, baina begira, apuntatzen dut. Igual gure kontra jarriko da, teknologoen kontra. Bueno, nahi ala bada ere, egon dadila eztabaida. Vale, apuntatzen dut, nahitz, eskerrik asko. Ba, primeran, bueno, adimen artifizialarekin hasi dugu gaurko saioa, baina zerekin jarraituko dugu? Ba, adimen humanoarekin. Galdera jokoen joko bat. Bueno, egunean behin azten da, datorren astelenean berriro, eta igual datorren astean eukiko dugu dakarren nobedade interesgarri baten berriz. Bueno. Gaur edo bihar edo astelenean artean ikusiko da. Aiba, zer dauka? Bueno, berdin da. Baina beste joko bat martxan egonda, azken urteetan, gurot du izena, gura dut edo nahi dut, euskara, mendebaldeko edo bizkaiko euskara. Eta bizkaiko eskoletan, 12-17 urte arteko gazteen artean, bertako euskara zerbitzuen erakundeak martxan jarrita daukan joko bada, eta, bueno, bastante raskastakin, milaka erabiltzaile batzuk baditu. Bueno. Edozein unetan jokatu daiteke, web bidez, gurot.eus helbidean, edo aplikazioan, gurot, bilatu Appleen dendan edo Google Play, Android mugikorren dendan, markatu? Eta jokatu daiteke, baina udaberrian euki dute taldeka antolatzeko fase bat, hirukoteak osatzen dira, eta orduan galde erantzunak batu egiten dira hirukotenak, eta hor, eta udalerrika dijoa, udalerri edo eskualde batzuetan, segun eta ze euskara zerbitzuk edo zeman komunitatek kolaboratzen duen, gastu batzuk eta hola, finantziatzeko, herri batzuetako neskamutilak ezin daitezte elkartu, baina beste batzuk bai. Bueno, holako 300 talde eta gehiago bildu ziren martxo eta apilan artean, eta final batera pasatu zen, eta final batera egin zuten galde erantzunekin, joan den ostiralean, 36 taldek, San Mamesen, Euskal Herriko katedralik handienean, eta irabazi zuten Gamiz Zikatarrek. Izeneko taldeak. Gamiz eta Zika, elkarren ondoan dauden bi herritxo dira, udalerria osatu du Gamiz Zika, eta batzuk Gamizkoak izango dira, eta batzuk Zikakoak. Baina hirukote azkar horrek irabazi du, eta bueno, erakustera nola dan gurot, norbaitek, adin tarte bateko jokalarientzat da. Orduan, sartuko banitz ni nire adinarekin, nire jaiotza urtea ez du balidatzen. Baina, gezurra esan da ere, norbaitek trabatu daiteke, eta demagun etxean norberak baditu neskamutilatzuk adino horretakoak, institutu edo eskolakoak, erakutsi ezeola, eta ni horrein sartuko naiz, trampatxo hori eginez, partekatuko dut, pantalla. Aplikazioa, bueno, orain ikusten hori gara pantalla zabal baten, baina, bueno, tablet baten ere ikusi ziteken horrela, edo aplikazioan, normal xamar, erabiltzailea sartzera noa, informatzen nau, bueno, finala ja izan zala, joan da, jokatzera noa, eta
Vale. Zeinuarekin etorriko dan, eta aukeratu behar ditut, gai batzuk, adibidez, zientziari Kultura, emango. zientzia, Bai, literatura. igarri duzu kirola, emango dio zientziari. Errexena, Luistxo? Mugikorrean, Zientzia beti zailena izaten da. mugikorrean, segunduak ditut. Ez da, Ai, bai, zer da? hor, zer da kukusagarra edo pospolina. Ez dakit. Asmatu dut! Ah! Bueno. Bueno, berriro emango diot. Ados. Ez dut esan, dagoela denbora bat Bai, erantzuteko. galdera bakoitzantzako. Bueno. Eta emango diot orain, kirolari. Pilota Ez, hau, baina nik uste buelta ematen dola, klikatu. efektu bat da, Ah, eta mugikorrean gaino soinukoak eta hola ateratzen ditu, eta baina, bueno, azos. A ver. ez da hausaz, edo bai? Hausaz da? Ez dakit, a ber, emango dio pilotari agertzen da. A ver. Bai, hausaz da, zer beste bat. Ze izaera du Mikel Atxek? Txarra, aldakorra edo ona. Mitologia eta folklorea izango da, Ja, alpargataren bai. zeinua, Mikel Atx. Mikel Atx nik uste gaiztua dela. Asmatu dut. Ah, bueno. Bueno, puntuan 2050 noa, erabiltzaile honek proba batzuk egin dituelako, aurretik emango dio berri ruletari, eta horrela. Orduan, Arte. Eskultore horrek egin zuen Bilboko Guggenheim Museoaren ondoan dagoen brontzeko armiarma erraldoia. Luis Bourgeois, badakit. Luis, bai. Oso, bueno, ya está. Bueno. Bukatuko dut. Ez du egunean beinek bezala mekanikan aldetik ikusi dugu, beti da hiru erantzun, bai, hori antza du. Baina ez dira 10, jokatu daiteke, baina tope bat dago, kontagailu bat dago erabiltzaileko ordu bete gehienez zertzen dana. Orduan, fasekako horretan, hori gazteak hori diltzen dira, ordu betean, milaka puntu bildu izan dituzte, eta, bueno, horrela funtzionatu duen transmetxo bat. Primera, Lucho, amaitu aurretik. Gure zuzendaria, saioko zuzendaria, mezu bat bidali digu, eta jarri digu. Elkarrekin luzera joateko moduan zaudete. Bueno, ikusiko dugu. Hor aplikazioaren berri ere eman genuen, hemen. Bai. Eta, bueno, denboraldirako saio guztiak eginak omen daude, eta ikusiko dugu datorrenean. Eta gu ezpada, igual, avatar batzuk bidaltzen baitugu. Begira, gure ordez. Hori da, programatuko dugu. Adi datorren astean, adibide artifiziala, baina bueltatxo batekin ere, beste kontutxo bat. Bueno, baina zerbait aurreratzerik bai? Primizin, Egunean behin, esan dizut. Bai. Eta adibide artifiziala elkartu ingo dira, notizia batean. Bueno, horrekin geratzen gara, Luisxo, mila esker. Hori da aurrerapena. Bai, pixkat lehentxoago bukatu dugu, baina, bueno, sartu musika amaika arte. Hori da. Eta hori da. 5 minutuko porraldi bat. Bai, mila esker, Luisxo, gurean egotagatik, eta hurrengora arte esango dizugu. Datorren aste arte. Ondo izan, aio.